Kaixo guztioi, gaur irakatsiko dizuet nola jotzen den Verano en Brasil txirularekin. Horretarako, ikusi behar dugu partiturako lehenengo pentagrama, zeintzuk diren notak, ez da? Bueno, pues lehenengo nota da si, vale? Si, bigarren nota da la, sol, eta gero, mi, vale? Orduan izango litzateke, si, la, eta mi, bai? Lehenengo komendioa, ez kendu, atzak, zuloetatik, bai? Utsi mesedez, zuloetatik alik eta hurbilen, bale? Horrela, bale? Bai? Zuloetatik, alik eta hurbilen. Bai, justu, zuloen gainean. Bueno, eta gero, agertzen dira, si, zazpi si. Bueno, eta nola joko ditugu horiek? Bueno, lehenengo gauza, eman behar diegu bere neurria, ez da? Bai? Si. Izango litzateke erritmoa, bai? Si. Bale? Egiten baldin badugu, eskuekin. Bale? Hori izango litzateke erritmoa, bale? Eta hori jo behar dugu, txirularekin, noski. Eta nola joko dugu? Bueno, pues, egingo ditugu, lehenengo biak pikatuta. Zer esan nahi du pikatuta? Pues, motzak, bai? Vale? Nik hartzen dut arnasa. Haizezko musika tresna batekin jotzeko behar dugu gure sabela pustu, bai? Pustu behar dugu sabela. Vale? Eta gero putz egin behar dugu, vale? Eta gero, artikulazioa da nota jotzeko era, bai? Artikulatzeko lehenengo biak egin behar dugu, putz egiten dugun bitartean, mingainarekin motz, bale? Putz egiten dut, bai? Horrelako zerbait. Bale? Bueno, hirugarrena, luzea, bale? Lehenengo eta bigarrena badaukate puntu bat buruaren gainean, nota buruaren gainean, eta bigarren eta hirugarrena dauka marratxo bat. Marratxo horrek esan nahi digu luzea izan behar dela, bale? Orduan. Bale? Horrelako zerbait. Bai? Praktikatu etxean, bale? Gelditu bideoa, egin, ondo atera arte. Bale? Eta gero besteak, niri gustatzen zaite, motzak izatea. Bale? Lehenengo eta bigarrena pikatuta, hirugarrena luzea, eta hurrengoak, lau horiek, motzak, bai? Horrelako zerbait. Bale? Zer egiten dut? Pues hori, haize korrontea ez dut mosten, eta artikulatzen dut mingainarekin. Bai? Baina nik putz egiteari ez diot usten. Bai? Jarraian egiten dut. Arnazketa edo putz egitea. Bai? Jarraian egiten dut. Horrelako zerbait. Bale? Hori lehenengo pentagramarekin. Osea, lehenengo konpasarekin. Bai? Si. Bai? Bigarren konpasarekin gauza bera, baina kasu honetan la, bai? Vale? Lehenengoa eta bigarrena. Vale? Pues antzeko parecido, ¿está? Bueno, hirugarrena, sol. Bai? Zenbat eta notak basuagoak edo grabeagoak, orduan eta haize gutxiago eman behar zaie, bai? Orduan. Eta orain, mi, datorkigu, bai? Eskuinarekin, estaltzen ditugu, hurrengo bizuloak. Orduan. Kontuz nirekin, nota grabeetan haize gutxi
bota behar dugu, bale? Joko dut pentagrama osoa. Bueno, eta pentagramaren bukaeran jartzen du errepikatu behar dugula. Orduan, jotzen dugu pentagrama hori 2 aldiz, bale? Bueno, orain ez dut errepikatuko, baina, bueno, hurrengoan. Gero, osoa joko dut, eta entzungo dituzue errepikapenak, bai? Bueno, bigarren pentagramaan agertzen da beheko re, bale? Bai, kontu handiz ibili behar gara hor, bai, nota basuetan, bai, re eta do, zapur bat zailagoak direlako jotzeko, bale? Orduan, re, bai, dena itxita, hau izan ezik, bale? Bai, artikulazioa berbera. Motza, motza, eluzea, motza, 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 bai? Hurrengoa, fa. Bai, suave, bai? Do, goiko do. Bai? Goiko do honek onartzen digu haize gehiago, bai? Bai? Bai. Eta gero la. Vale? Pentagrama osoa joko dut hasieratik bukaeraino. Eta hori ere errepikatzen da 2 aldiz. Errepikapen puntsuak daudelako pentagramaren bukaeran eta pentagramaren hasieran ere badaude ezta beste puntsuak, bai, elkarri begira. Orduan, lehenengo pentagrama jotzen da 2 aldiz, bigarren pentagrama jotzen da 2 aldiz. Eta orain badaukagu itxaroteko 4 konpas, bai? Orduan, hori egiten dugunean musikarekin, hor ez dugu jotzen, bale? Bueno, eta gero, bigarren partea, B partea, da justu kontrakoa, bai? Da ligatua. Orduan, jartzen du, si, la, sol, lehenengo 3 notak, bai? Beltza, txuria. Bai? Ez dugu egiten motza. Bai? Ez ditugu egiten motza. Baizik eta ligatu behar ditugu, hau da. Noten artean ez dugu utxunerik utzi behar. Orduan. Bai? Si, la, sol. Bigarren, bueno, nola egiten da hori? A ber, haizea hartzen dugu, bai, arnasten dugu, eta esaten dugu mingainarekin nolabait ru, bai? R bat izango bagenu bezala, osea, ahoskatu bagenu bezala, eta mingainaren puntarekin hortzen gainean, bai? Goiko hortzetan, bai? Jartzen dugu, eta egiten dugu R bat edo horrelako zerbait, bai? Gero, mozten dugu haizeko arrontea eta egiten dugu bigarren konpasa, bai? Bigarren konpasa da la, sol, fa, bai? La, sol, fa. Orduan? Joko ditut 2 konpasak, lehenengo eta bigarrena. Bai? Eta gero joko dut, azkenengo 2 konpasak, izango dira mi, re, mi, sol, bai? Beiko notekin kontu, bestela gaizki, bai? Ateratzen da, putxe egiten baldin badu gehiegi, soinua ez da ona, bai? Txarra, okortzen zaigu soinua. Orduan, suabe. Mingainarekin du, bai? Vale? Hori izango litzateke, 3. pentagrama, bueno, B parteko lehenengo pentagrama. Eta hau ez da errepikatzen,
Eta gero, azkenengo pentagrama, hau da azkenengo lerroa, si, la, si, la, sol, la, ligatzen ditugu, bai? Si, la, si ligatuta, la, sol, la ligatuta, eta gero, joko ditut, eta gero, sol, la, si, do, sol, sol, la, si, do, sol, ¿vale? Orduan, bai? Bueno, lehenengo partea pikatuta, bai? Titita, titititip, eta bigarren partea kontrakoa, bai? Ligatuta, kantabile, abestu bagenu bezala, bai? Tururu, bai? Mingainak oso garrantzitsua da haizezko musika tresna batekin jotzeko, bale? Bueno, orain joko dut musikarekin, bale? Bueno, ikusi duzue, bi aldiz jotzen dela, bai, partitura, bai, bukaeran iristen garenean, berriro joan behar gara gora, bai, itxaroten dugu konpas hori, eta hasten gara berriro, bai, eta jotzen da berriro osoa bi aldiz, bai, lehenengo pentagrama bi aldiz, bigarren pentagrama bi aldiz, eta gero, B partea berriro osoa, bai. Bueno, nola ikasi behar da, mesedez, ez ikusi bideo osoa, eta gero, bideo ikusi ondoren, baizik eta bideo ikusten duzuen bitartean, bai, gelditu, praktikatu, kontuan hartu nik esaten dudana, eta, bueno, eta horrela ikasten da, hasieratik bukaeraino. Saiatu, arnasketa zakon bat egiten jotzerakoan, bai, puztu zabela, nik badakit hasieratik, edo hasieran, nik badakit, pues igual apur bat zaila dela, baina, bueno, hori denborarekin egiten da, primeran, bai, arnastu hauarekin, bai, horrela, pues asko azkarrago beteko ditugu gure birikak, bai. Bueno, praktikatu hainbat aldiz, ondo atera arte, eta hurrengo bideoan elkar ikusiko dugu, bai?
Bueno, gero arte.